Arratsaldeon, apirilak 23 dugu gaurkoa eta berriz betetako eguna. Horregatik gaur Patxurrutia daukagu egunerokotasuna edo gaurkotasuna barkatu komentatzeko. Zer moduz? Oso ongi, eta zu? Ongi, hemen gaude. Primaveran, goxo. Bai, zenolako eguraldia? Oso onak. Bai, aldatu daiteke oraindik, baina, bai, hor daukagu. Pastu ditugun hauek, gozatu ditugu, eta horiek gure sakelian daudeia dagoeneko. Hori da, bai. Gure bizipenetan. Beno, esan dugun moduan, albiste asko ditugu, eta orain asko hitz egiten ari den, daramagu denbora asko honekin, baina Altsasuko gazteen epaiketa. Gogorra, oso gogorra, azken finean ikusten dugulakot, hemen diktadura dela gure regimenaren definizio xuxenena uste dut. Ezagutu ditugu Guardia Zibilak gure herrialdean egin dituzten astakeriak, sarraskiak eta bilatu dituzten haserreak. Gogoan hartzen bali medugu hori dela zenbait urte, urriaren 12an, beti herri batean edo berzean izaten ziren liskarrak, kuartelan mozkortute, herrira atratzen zirelakotz, herriko ostatutara atratzen zirelakotz, jendea provokatzera. Eta hau egin dute zenbait lekuten hori gogoan daukat adibidez lehizan behin urte batez egindakoa, ez? Eta, dinamika hortan segitu nahi dutela dirudi, eta nahi duten han ikusita non baden liskarren bat edo Guardia Zibilak ez diren, maitatuak edo orduen salsoietan sartu muturra jendea jipoitzeko eta beraiek norapaitere beren agintasuna irakusteko, ez? Beren agintea hor agertzeko. Eta nik uste dut horrelako fanfarron kasu bat dela hemen egintzena. Eta, orain dela ez da izan bat egunez hemen bertan gu komentatzen erten genuen, mozkor batzuen, goize aldeko, bronkatxo bat izan zitekela, ez? Baina, Guardia Zibilen onduan bizitu izan garenok, badakigu horiek zer ematen duten, badaki lekuz kanpo daudela hemen, inork ez dituela maite, eta, horrelako astakeriak eskubide guziak, horrelako astakeriak egiteko eskubide guziak izan dituztela, ez? Eta gaurko Altsasuko unten berritz gogora ekartzen dizkigute, ja antzita geneuzkan inbertze gauz. Guardia Zibila da, eta Guardia Zibila 36an erailtzaile bat izan zen, eta harrigarria dena da, Frankoaren eta sublebazioaren denboran erailtzaileak izan zirenak, inoiz ez direla izan ez atxilotuak, ez galdezkatuak, ez da epaituak ere. Eta, gauz horiek mantendu egiten dire, ohitura txarrak ere gorde egiten dituzte, eta beraien ustez, nola armatuak diran eta estatuko podorea galde dituzten, astakeriak egiten segitzen dute. Eta harrigarria bada ere, Altsasuko gertatu zaie, eta Nafarroa konturatzen ari da. Altsasuan Guardia Zibilek hortik alde egiteko kanpaina handiak egiten zituzten, eta mendeku bila joan dira, egiten ari direnak ez du zer ikustekorik ez legearekin, ez defensarekin, ez demokraziarekin, bakarrik astakeri bat egin nahi dute irakusteko beraiek hemen agintzen dutela, eta legea ez dela existitzen. Legea beraiek momentu bakotxean zer nolakoa den erabakitzen dutelako. Gero ere, denetarik daude eta ere Guardia Zibilen artean egon daitezke ezakite. Adibidez talde horretan bi horiek fanfarroi batzuk zirela eta beste batzuk ere hor bizitzen jarraitzen dute. Altsasun eta azkenean guztien elkar bizitza bi tontoengatik nahasi egin dela. Hala da, baina Guardia Zibilik ez dugu behar. Hoi da lehendabiziko gauza, herriari kasu egiten bali mazitzaion, Guardia Zibilik ez dugu nahi. Niko gogoan daukat, 10 urte lekutu behar zirenean, orden hasi ziren etxe batero bertzera gaten, ja defendatzeko dugun beraiekan gelditzea beraiek ez dutela gana eta inorketzen kasuik egingo, Guardia Zibil zertako nahi ditugu. Azken finean berai dire liskarrak antolatzen dituztena, gaur ez bada bihar edo bertzegun batez, horrelako zerbait da, eta hemen arazoa dago, salbatu behar ditugu mutiloiek, zeren, aplikatu zaie lege antiterrorista. Eta, ez da izan bat kasu badaude Estatu Espainiarrean, non ordu txikitan horrelako bronka kantolatzen direla Guardia Zibilarekin, eta ez da kasu bat ere Audientzia Nazionalera joan. Bakarrik Altsasukoa da Audientzia Nazionalekoa. Han gertatutakoa kontatzen ari direnean ikusten ditugu ez duela errealitatearekin deus ikustekorik. Ikusten dugu nola falsifikatu duten gainera ostalariaren adierazpenak, deklarazioak. Eta, ari dire dena montaje bat egiten irakusteko norabait ere lehenagotik erabakia zuten
erabakia zuten zigorra hauei emateko, ez? Eta azken finean, bueno, pues, gero igual aterako da, pues, urte batzu jautsi, eta errendu, bueno, zerbait irabazi du bai, baina hoi ez da gakoa da, hauek ez zirela hor epaituak izan behar, hauek Iruinen behar zuten epaitu, eta, bueno, gertatutakoa behar zuten epaitu, ez naski beraiek asmatutakoa, eta beraiek zengatik ageri da argi foralak agertu zirenean, gauz bet ikusi zutela, suhiltzailea bertza gauza bat ikusi zutela, eta hortan nahiko ados zeuden, baina momentu batean Guardia Zibilen buru etorri zen, eta erek eman zituen agindua zen olako gauzak egin behar ziren, eta erabat hauen deklarazioak aldatu egin ziren. Osea, gauza ez dago zer gertatu zen, baizigen eta Alsasua, Nafarroko herri bat, eta beti Nafarroan gertatzen dira horrelako gauzak, zafratu egin behar dugu. Eta hoi da beraien helburua. Justiziak ez du import, justizia beraie dire. La justizia soy yo. Hoi erraten zuten zenbait diktadore, pues hoi erraten dute Guardia Zibilek ere, eta bueno, badugu berse kasu Guardia Zibilarekin ere hemen. Patxi Zamorari kontuzeko buru edo aurpei izan denari ere, Guardia Zibilek kendu egin dio lanetik, ez diuzten bere lanpostura hurbiltzen. Guardia Zibilek ari den ausitu nahirik, beraiek agintzen, inolako botorik eskuratu gabe, baizik eta beraiek eskuinaldean eramaten duten pistoloi erakutsita. Bueno, hala ere, gizarteak, beti esaten dugu, azkenean konturatzen da eta mugiarazten da, eta oso irudi historikoak utzi zizkigun orain dela 2 asteko asteburuak, azkenean 50.000 pertsona baino gehiago, ze nolako irudiak. Bai, begira, hemen etxipenik ez duen herri baten aurka ari direnean, herria beti aurrera egiten du, eta, nafartarren erabakia, lehenik beraiek alsasuarrak eta familiekoak egindako lana eta borroka kristoina izan da, hoi dela eta deitu zuten manifa horretara, eta hau Nafarroan inoiz ikusi etzena, gertatu zen egun hortan horrengatik, zoriondu behar diegu guk. Eta bertzaletik, badakigu, mobilizatuz geroz, beti gauzak aurrera ateratzen direla, ez? Eta norabait ere, astakeria handiak egiten ari dire Madrilko gobernutik, zeren uste dute errepresioarekin dena konpondu daiteke. Errepresioarekin, hau da, esparragoa bezala estali egin dezakezu, baina badakizu biharamunean berriz goiti aterako dela, hor planta badago, indarra badago, eta hemen herri bat badago, eta gainera duintasunez gainezka bizi dela erakutsi duen herri bat dago hemen, eta, hau ere unire aurre eginen digu, eta unirten bide bat duinare harpatuko digu, gure aldetik den emanez, eta beraiek azken finean ezingo dute hau ere garaitu. Baina, etorkizuna beti borrokatzen duenaren alde ateratzen da beti. Bai, azkenean hau ez da ideologien kontu bat, baizik eta pixka bat sentido komun esaten dena, ez? Ideologia du oinarrian, zerengatik nahi dute herriak isilarazi. Baina bertzaletik, une badu kristuen eragin soziala. Herri hortako gazte talde handi bat, zerengatik hor daude horiek, eta hor daude bere lagunak, eta hori daude bizi horien barridiak, eta denak hor daude. Herri batek hartuko duen zafraldi handi bat, eta hori, hor dago, eta horren kontra, gainera jende arruntak ere berehala konturatzen da, hori egiazko astakeria dela. Bai, horrela da, bai. Orain ere pilpilean dagoen beste gauza bat da, maiatzean 4ean gertatuko den etaren desegitea, eta gaur azalduko da nola emango den desegite hori ekitaldia. Bai, zoragarrizko zerbait da, nahi dut bertzen metodo batzukin borrokan aritzea, azken finean lasaitasuna eta bizi kalitateare bermatu egiten du, eta jende asko sufritu dugu. Hemen gaurko egunean saldu nahi de gutxi batzuk sufritu, batzuk bakarrik sufritu dutela, baina hor daude 4.000 eta gehiago torturatuak izan direnak, horietariko zenbait hil zorian egon dire torturaren eraginez, eta gero ez ziren ez da epailearen aurretik ere pastu, horrelako astakeri sufrikari honitz, horien nahi dituzte isilarazi zenbait ere muta, eta baina pozgarria da, eta nik uste dut, eta kakatsak izan, ez izan, talde politiko bat zen, eta talde politiko bezala aritu da beti, berak
egindako gauz guztien, ekitaldi guztien ardura bere gain hartu ditu, inolako arazorik gabe, eta azken finean orai ere, irtenbidea bilatu behar, erabaki duela irtenbide bat bilatu behar zaiola gaurko egoerari, duintasun osoz, errekonozitu dituz gainera egindako kalteak, eta, bertze gizarte bat edo bertze egoera bat gizartean sorrarazteko egin duen lana. Harrigarria jende askok edo talde askok egin duten balorapena. Zeren, hasi dire, ez da zenolako biktimak, ez da ez dela aski, ez da badela aski. Orain dela 8 urte esaten zuten. Begira, onartzen baduzue, biolentziak ez duela izenbiderik, hitz egin daiteke gauz guzti buruz. Gero, gertatu zenean, gero entzuten. Ez da gizar egiten baduzue, denetaik aiko gara. Ez parimedu zein horiltzen, denetaik arituko gara. Eta ez parimedu hau egiten. Eta orai ere, denak egin dituela, bai alde batetik armak utzi, borrok armatua baztertu, eta orai, bera, disolbitzera duen momentuan, oraindik ere badute zerbait gehiago. Eta berze zerbait hori gehiago ere, zer gertatzen da hemen, ez daudela irtenbide sozial bilatzen dagoen egoerari. Baizik genetan, nahi dute, ikusi jazen olako etekinak lortu dezazkete, etaren bukaerari buruzko etekinak hortik atera edo, eta karo, hau tamalgarria da, hemen, politikari bilatu behar dutena da bertze gizarte bat, gizarte hobe bat, baina honez naski beti trabak jartzen aritzea, naiz eta gizarte kaskarra montatzen den harremanak ere ez diren hobetzen, nonta beraie botoko burutxo bat bilatzen duten. Gaui uni buruz, erraten ari diren astakeriak ikaragarria da, ekitaldia lehenguan egindako pausua oso importantea da. Eta gaur eginen duena ere bai oso importantea dira. Azken finean, estatu duten, izan da errealitate bat oso gogorra eta errealitate hori gainditu nahi da. Zoraitxarrez alde bate bakarrik gainditu nahi du. Bertze aldeak ez dute deus jakin nahi, horren inguruan. Hortik nahi dute atekina eta zer erranik ez dutenean, hori buruz hitz egiteko aukera beti izaten zutelakoz. Ikaragarria da irakurtzen badituzu zenbait artikulu, eta zegoen diario baskon bastandar batek idatzia gainera, zenolako gorrotu ateratzen duten deus ez errateko, ez dute podorian daudenei laudatzeko nolabait edo beren burua ere agertzeko podore edo indarrian dauden edo agintzen dutenen alde. Badirudi zenbait jende bilatzen ari dela bere etorkizun personala gizartearen onura bilatu beharrean. Bai, azkenean hori askotan ikusten da, ez? Baina, eta oso tamalgarria da, azkenean horrelako gauzak erabiltzea horretarako, baina ematen da. Eta, etaren kasuan, orain bai, erabateko desegitea izango dela. Bai. Horrek nola zer suposatu dezake gure lurraldean? Badara mazkigu 6-7 urte bere ekintza armatuak bazterrean utzi zituela, eta horrelako normaltasunez bizitzeko modua hurbilago izango dugu. Orai, gaurko egoerari irtenbideak eta arazoak konpontzeko, bertze bide, bertze metodo parlamentuak izango du, talde politikoak izango dute, erabakitzeko askoz ere aukera gehiago, azken finean, bertze gauzik tartean agertuko ez direlakotz edo bertze taldeak tartean ez direlakotz egongo, ez? Izinde konfrontazio politikoa, metodo politikoekin, eta gainera, izandako edo gertatutakoari nolabetiri itxiera bat eman behar zaio, alik eta adostuena, eta gehien bat sufritu, edo egoera honen ondorioz kalteak pairatu dituzten horiek, nolabait ere horiek konpondu nahirik edo hor, ez dakit, base sakon bat jarri, horren gainean gizarte, hobe, gazte berri bat nolabait ere eraikitzeko, ez? Denen nahi dugu bizi hobe bat, denen nahi dugu gizarte hobe bat, denen nahi dugu mundu hobe bat, eta horretarako, oinarri sendua jarri beharko genituzke gaurtik, buru belarri, bertze gizarte bat, alik eta hobekien, justuen, solidarioen gure tartean zabaltzeko. Eta uste duzu honek eragina izan dezakela edo izan beharko zuela orain
aplikatzen diren euskal presoen politikan? Derrigorrezkoa. Azken finean, denek badakigu eta erraten alduten nahi dutena. Atzo Podemoseko aretzen ausartzen ertera hemen preso politikoa badaudela. Hemen badaude preso politikoak Katalunian eta izan dire preso politikoak lehenago ere. Eta asko izan dire. Zertaz, borroka armatuan aritu durenak atxilotu dituztena preso politikoak dire. Ez dire ari zer ekitaldi batzuk egiten beraien onerako berak aberasteko edo. Ari dire herri baten alde edo oker, ados, ez ados egonik ere, errealitatea hori da, ez? Eta, ikusten ari gara, gero, beraien jarrera eta nolako izan den. Berdin erraten zitzaien, hor atrazuten Gasteizko bidea edo, preso nola atrako ziren kartzeletik, onartuz, kartzela onartuz, beraiek hor bazutela zer ikustekoik, eta orden lanak ere onartuz, eta, hor irten bide bat bilatzen zitzaien, ez? Gaurko egunean, eskatzen ari direlaik bigarren gradura pastea, ez dut uzten bidez zuzu kartzelera eramaten bazaitute, egiten datzuten lehenbiziko gauza da lehenengo graduan jarri, hau da gogorrenean. Eta zu ez pasara preso politikoa, zertaz jarri behar datzute hortan. Ez beraiek errekonozitu egiten dute presoak politikoak direla, etako presoak politikoak direla, eta hori zabaldu egin dut ere kriterioi katalan independentistei ere. Eta horrekin dabiltza bueltaka, baina guk gure helburu nagusia orain momentu unten da presoak kalera ateratzea. Presoiek ez dute inolako arriskurik suposatzen elkar bizitzarako, ez dute inolako kalterik egingo, hori badakite denek, badakite hori ala dela. Eta mantentzen badituzte da bakarrik mendeku bezala nahi dituztelako zor mantendu. Eta gero, guk hastion erten atzuna, guk bertze gizarte berri bat, alik eta demokratikoaren, alik eta zorion zure bat, eta alik eta, izandako liskarrak eta izandako zauriak sendatuta nahi dugu, olako gizarte bat nahi dugu. Eta, hoi dago nahi dugune, eta horretarako presoak kalean egon behar dute, baina zenbaitzuk ez dute, egoera honetatik atera nahi, gorrotuan bizi nahi dute, eta horiek dire presoak horrelako, urrun, eta horrelako baldintzetan mantentzearen alde daudenak. Buru belarri, hasi behar dugu, buru belarri presoak etxera hurbiltzen eta gero kalera ateratzen. Hau preso politikoa dire, haunitzek hainbertze urte badara mazkite barnean, beren senideak ere zigortu dituzte hainbertze kilometro egin arazten dizkitelako zastero, eta egoera berri bat nahi balin badugu, eta egoera horri erantzuna emateko, gauzoiek denak gainditu behar dire, gauzoiek arazoiek denak konpontu egin behar dire, gainera oinarrizko eskubide demokratikoa direlako, zurbiltasuna, kaleratzea, bigarren gradura pastea, legedian ere hor egon badago. Hurbiltasuna bilatzen duen beste ekitaldi bat, ekainean emango da, ekainaren 10ean, gure esku dago antolatu duelako gizakate bat, Donostia, Gasteiz eta Bilbo elkartuko dituena. Dire betiko erakustaldiak eta jendearen konpromisoa, beraien nahiak eta voluntateak agertzeko, ez? Uste dut alde horretatik oso movida zoragarria da, gainera, lehen ere izan ginoen Durango Iruñeko katea, gizakatea, eta oso interesgarri izan zen, eta horrelako gauza gainera aurreratu egiten dute jendean kontzientzia. Gu herri bat gara, gu herri bezala erabakitzeko eskubidea izan behar dugu, demokrazia hori da, demokrazia da herriak erabakitzea eta ez jauntxo batzuk, eta gu hori eskatzen ari gara, eta horrelako gauz bat erabakitzearen alde jendea mugitzea eta kontzientzia honaz arraraztea jendeari, oso polita da, eta beharrezkoa ere bai, eta horrelako mobidak nik uste dut beharrezkoa direla erakusteko podoreei, beraiek agintzen dutela, beraiek dituztela armak, beraiek dituztela ejertzituak eta denak, baina guk daukagula arrazoia eta guk ere borondatea, herri bezala borondate bat badugula, eta guk herri bezala guk gure etorkizuna erabaki nahi dugula, eta gu euskalduna gara, mende gehiegitan izan ditu jazarpen ikeragarria, eta orain hemendik aurrera nahi dugu bizi duintasunez eta gure hizkuntzan eskubide guztiak errespetatuz, eta ez Madrilek zer aginduko digun zain egon beharrik gabe. Azkenean herria erdigunean dela egon behar dena eta hori hitza eman azkenean, ez? Hoxen da, guk personek erabaki behar dugu eta ez jauntxo batzuk egiten dituzten legeak, orai ikusten ari gara adibidez
Nafarroko Parlamentoa badituela 17 lege edo lege asmo horra aurkeztuak eta onartuak hemen, eta Madrilek botatzen ditu kanpora, eta batzu, bueno, pues oso simpleak, errexak eta gainera duintasunez beterikoak, ez adibidez, zerbitzu medikuak hemen bizi den edonori eskaintzeko dirua izan ez izan. Horrelako eskubide bat ere ez dutena edukitzea guk hemen. Horren kontrare, Nafar Parlamentoak hartutako erabaki horren kontrare, bueno, pues, Madrileko gobernua agertu delakot. Bueno, gure eskudagoren kasuan, pasaren astean, pasaren asteburuan ezagutarazi zen zein izango zen ibilbidea, eta orain inskribatzeko epea irekita dago. Bai, bueno, pues, hemendik ere konbidapena, denei horra apuntatzeko. Azkenean, gauza askoen alde izaten gara, gure buruare modu bateko edo bertzekoa konsideratzen dugu, baina askotan horrelako gauza gertatzen direnean edo horrelako bultzadatxo bat eman behar dugunean, haunitzetan etxen gelditzen gara edo arrazoia beti izaten dira, ez mugitzeko behar. Nik uste dut, oraiko honetan buru belarri gainera kontutan edukiz Katalunia ere hor dagola eta Katalunia gure solidaritateare behar dugula, nik uste dut horrelako egun hau berezi izan beharko lukela eta denek atera beharko genuela gehien bat Euskal Herriko parte bat garenok eta Nafarroak erabakitzeko eskubidea defendatzen dugunok, hor denek egon beharko dugula egun hortan, bide bazterretan, sare hori luzatuz eta undituz erakusteko denei aurrera egingo dugule, aurrera egiten ari garela, eta bueno, ez dugule etxiko gure helburuak lortu arte. Parte hartzeko beste ekitaldi bat dira hauteskundeak eta ja gero eta gertuago daude, eta atzo ere ezagutarazi zen UPN-ren hautagaia, Enrique Maia. Enrique Maia izin dugu alkatetzako hautagaia. Hori alkatetzarako irunean. Nahiko triste, persona bezala nahiko triste dela, espero dut emaitzak ere horrelakoak izango dituela, tristeak, eta azken finean, hain auspo eta hain arnaz freskoa ekarri duen lautaldeko oraingo udalak errepikatu egingo duela, alkatea hasiron berritzere hor izango dugula, uste dut gainera, ongi irabazita dutela berritzere hauteskundeak irabazteko ez dakite gogoa edo duintasuna edo zeren, egin dituzten gauzak eta Nafarroa daukan aldaketa oso importantea da, adibidez hori ditugu San Jorge eta Txantreako bestak, horrelako eta zeliskarrak izaten ziren aldiero, azken finean UPN-koa bakarrik nahi dute beraien iritziak edo ez dakit bakarrik plazaratu. Gogoan dugu oraindik nola kaldereteak egin behar ziren lekuan, zisterna bat eraman zuen Bartzinakan eta dene ureztatu zuen lokatza besterik egon ez edinan, nola baitere kaldereteak ekiditeko. Horrelako gauzak egiten dituzten jendeak ez dut eskubiderik agintean egoteko edo hautatuak izateko. Badakigu hemen UPN-ek ez duela burua normalean arrazoiatzeko erabiltzen, baina, espero dugu berriz ere oposizioko burua izango dela Maia Iruñean hurrengo hauteskundia pasata gero. Kasu honetan ez da zen izango bere lehendabiziko aldia hor egonda eta orduan jendeak gero erabakitzea. Gainera oso larri urduri bizita gizona. Nik izan dut bizpirua aldiz ikusteko aukera hor auzora etortzen denean Iruñeko udalak tarteak egiten ditu bilerak zonaldeetan eta bietan edo hirutan suertatu da berare agertu delaan eta bere ikusi dut oso zurrun, nola gogor, ez du bat ritxura hona ematen, ez dut uste gizona sasoian dagoela horrelako egoera bati duintasunez aurre egiteko. Beti bezala herriak dauka edo izan beharko luke azkenengo hitza. Alaxe izan da. Eta ere, asteburu honetan, bere nahia edo beste mobilizazio bat izan dugu hemen Iruñean, eta da jubilatuen eta alargunen mobilizazio hori, pentsio duin batzuen alde. Bai, pentsio duin batzuen alde, azken finean, hemen eztabaidatxo bat badago oraindik, zeren emakumei buruz hitz egiten da, eta eske horrek ez zuen lanik egin, barkatu. Ez zuen lanik egin etxetik aparte, baina egin zuen lan etxean. Eta berak egindako lana sozialki ez zuten ordaindu beharrik gizarte sozialek edo gobernuek edo ez zuten ordaindu beharrik. Azken finean,
batzuk eramaten dituzte umeak haurtzaindegira, bertze batzuk etxean beraiek gordetzen dituzte, ezken dena lana da, eta gauza bat da, gure gizartea giza seme-alabez osatua dago, eta hori hala izanik, denek baditugu eskubideak hemen bizi duin bat aurrera eramateko, ez? Eta, bueno, pues alde horretatik, argi denek behar dutela pentsio, eta, bueno, eman dugun kantitatea 1.080 euro izango zen hilebetero, horrekin bizi duin bat ziurtatzen aldelakotz, edo minimo batzuk bizi duin bat izateko bermatzen duelakotz, eta beste aldetik oso importantea dena, eta estikoekin ere lotu behar duguna. Guk Nafarroan lan egiten dugu, Nafarroan ordaintzen dugu, Nafarroan kudeatu nahi dugu gure zergekin biltzen den dirua. Eta horrengatik eskatzen dugu, hoi dena Nafarroara pastea, eta Nafarrek antolatuko dugu gure zahar partia nola izan behar duten, eta gure... Bai, azkenean gure etorkizuna, gure gizartea. Eta hoi beharrezkoa da, eta bueno, gaurtik aurrera edo orain arte ere galdutako dirua berreskuratu. Eta 0,25ko igoera hoi, bueno, uste dut lotsagarria dela azken finean gainera horrek lortu du jubilatu guztiek aserretzea, guziz zer nolako. Eta gero, pensio hemen gakoa edo gaia non dagoen da pensio publiko edo pribatuen alde altzauden ala ez. Zeren eta pensio pribatuan nahi dituzte gure dirua bildu horrekin gero espekulatzeko eta ikusi da gainera leku guztietan frakaso bat izan direla, azken finean horrek ez duelakotz konpontzen inondik ere alderantziz horrek lapurtu egiten duela gure dirua. Eta hori baztertu egin behar dugu, hori baita atzetik, pensio pribatuen alde dauden seguro konpainiak, Banko Mundiala, hori nahi dituzte bultzatu, berai diru horrekin jolasteko, baina horrek gizartearen dako ez du inolako onurarik ekartzen, zenbait espekulatzaileen dako bai. Eta hori ere argi izan behar dugu, guk ez dugu utzi behar, hori pribatuen eskutan, sobera importantea da guretzat, gure etorkizuna, gure zahartzaroan, behar ditugu minimo horiek gordetzea, non horien esku lapurren, esku lapurretarako balio duten esku horien esku, eta balio du, ustea gure biharko bizitzeko behar ditugun diruak. Bai, eta azkenean hainbeste merezitutako urte horiek lasai benetan egoteko. Exactamente, hoxen izango zen gure asmo horik handiena, eta orain arte kasu handi batean izaten ari da, baina hau gehiago zabaldu behar dugu, eta gehien bat gaur egin nahi dizkiguten murrizketen kontra tinko jarri. Gero asteburuak ere utzi du beste berri txar bat, eta izan da Lantzen izandako istripu hori kotxe eta autobus baten artean. Bai, tamalgarria, berri batzuk dabiltza, bere buruz beste egin izin ote duen txoferrak, edo burutik ongi zegoen edo ez, baina harritu nahu gargoizean errandidate, nire herrira zijoan bat dela hildako neska, kubatarra, bere aizpa amaurren bizi delako. Zago, ez dut ziurtatu, ez dutelako zikusi, baina harritu nahiz errandidaten ez, segureskire hala izango da, nonbait agertu izanen da. Dena den, karretera dituen gauzak olako dire, baina azken finean ere badire zenbait gauz oso arraroa gertatzen ari direnak, Gasteizkoaren egu non hil zuen bere Andrea eta gero Leioti bota zen, bertze biegun lehenago herri berrin gertatutakoa, ni ez da izte demonio gertatzen ari den gizarte honetan, baina nik uste dut gauza hori buruz ere hausnarketa sakon bat egin beharko genukela. Ez du zentzurik horrela aritzia hiltzen jendeak garbitzen, eta hori normaltasunez jeistentean gertatuko, onartuko ditugu, zerengatik, errepikatzen bali medira honitz, eta, hausnarketa sakon bat egin behar dugu, eta gehien bat, emakumeak dire ere hildako gehienetan horregoten da harlako, eta, ze demonio pasten den, baina onartezina da, gure gizartean hainbertze baldintza, hainbertze tresna, hainbertze bitarteko ditugun gizarte honetan, horrelako, primitibo izan daitezken jarrera gure tartean horrela zabaltzea, ez? Horrela praktikara eramatea. 2017 urte eta gero, eta kristaurreko aurrekoak ere, eta oraindik badirudi gauza batzuetan atzeragoa zela. Hoxe, bai, alaxe da.
Ba bai, eta gainera aipatu dituzun guztiak egun hauetakoak izan Bai, dira. claro, 10 egunetan gertatu dire denak. Eta, bueno, jolien, pues ez da eskubiderik. Bate bere bizitzari beste egin nahi duena, bueno, eskubide osoa dauka. Baina utzi gainerakoa bakean, utzi gainerakoa bizitzen, gainerakoak ez dute zure erokeriaren ez dakit, errua edo. Zuk intzazu zure bizitzarekin, baina bertzeen bizitza inola ere izorratu gabe. Azkenean hori da gakoa gai guztietan, ez? Zu errespetatu ezazu zure ingurukoei, zu bizi nahi duzun moduan, baina ondokoa errespetatu eta bizitzen utzi. Eta begir ezazu, gaur, pentsatzen ari nitzelek unet etorri behar nola sinitz, Urkulluk egindako adierazpenak uni buruz, haiztion erabili dugun gaiari buruz, ez? Desarmea eta, bueno, ja desegitea, ez? Hor dugu Bilboko jarraitzalea Kabakas, hori dela 7 urte uste du dia edo 6 urte erail zutela, denek dakigu nork erail zuen, denek dakigu nork eman zuen agindua, eta horren inguruan ez da oraindik ez da epaiketarik ere izan. Gero, hoiek, hoi babesten dutenak eta hoiek landu egiten dute isilpian gordetzen, hoi dire gero bertzei eskatzen dituztenak duintasuna, ez egin olako jarrerak, ez egin olako barkamenak, ez egin olako gauzak, ez? Eske, bizitza honten gezurra da gehiegi nagusi eta bertze interes, sasi interesak edo sasi balio ez dutenak, hoiek ari garago gure barnean mantentzen, gure gizartean sendotzen, ez? Eta argi izan behar dugu, duintasuna behar dela gure tartean izan lehendabiziko gauza. Zerbait erraten bali matugu horrekin konsekuente izan behar dugu, ezin duguna da gauzuet erranta bertze bat egin. Ez dugu komentatu, baina, bueno, behin bai, edo, hau da 40. urte hurrena Germán Rodríguezen, eta, bueno, orain dela 2 aste ere, Gor disketxeak atera zuen diska bat hor artista ezberdinek hartu dutela parte, azkenean gizarteak ez da ez duela hori hortaz gogoratzen da oraindik, baina oraindik ez dago justiziarik edo ez dago erantzukizunik eman duen inork. Arrazoi osoa duzu eta horten lan berezi bat egiten ari da hor taldetxo bat, horren inguruan, bueno, pues ja hortik bide bat, berritzate bat edekitzen alden, hori dena argitzeko. Azken momentuan hemen bertzen egiten dituztenak, bueno, adjektibo ikeragarriak izaten dituzte, baina podoretik egindako gauzak horrek isildu nahi izaten dire, eta, bueno, pues orain arte horren kontzientzia badago, pues, bueno, pues Germanen taldetxo bat hor buru belarri aritu delako, azkeneko 40 urte hauetan, batzutan indar gehiagorekin, bestian indar gutxiagorekin, baina, bueno, aldarrikapen hori mantentzen argitasuna nahi dugu, 78ko San Ferminetan gertatutako ezagutzeko eta ezagututa gero, bueno, epaitzeko, eta ikusteko zeintzu diren horren arduradunak. Ba bai, azkenean justizia hori da gakoa. Justizia, bakean bizitzea guztiek eta ondokoa errespetatzea. Aukera asko baditugu, baina, bueno, ez dakit gizarte honek gizarte honetan aprobetxatzen ongi dakigun, baina, bueno, hortan saiatu behar dugu buru belarri eta hortan segitu. Eta komentatuko dugu ere. Horrengora arte. Bale, nahi duzun arte.